Kizuz, ordutegi eta lan diferentik. Bai. Zezu duk ezu kurrikulume beteta. Nik neskalagun banaukan orduan, bera jusan kontzertu bat ikustera. Zuaitz, kantua egiten hasiko naiz, disko bat aterako dut, kontzertuak ematen hasiko naiz, eta talde hau teloneatuko dut egun batez. Zu 19 urte zinen, lehenengoz. Karo, egizun ere kuadriakoen asteko prekupazioa zein zan. Ea larun batean, diru aukiko zuten kalimotxotarako edo kubatatarako. Eta nire prekupazioa zan, 40.000 pertsonan aurrean, enaban ridikulo ingo. Presio hori sentitzen zenuela jakinda, zure parean, zure kideren batez zenuen zure egoera berdinean ikusten? Oain, deitu diate, nire taldekide horiek, agian, 300 partidu lehenengo maia jokatutako jendea, eta esan, zuait nik abestut publikoki esango, baina nik ere beldurra sentitu dut. Zein da igarri zenuen lehenengo tok episodioa? La marihuana esan duan bezala beste episodio bat oso klabea, eta da egun baten partidu bat genukan Bartzelonan, bueltatzen naiz asteburua pasa ostean etxera, eta lapurrak sartu zitzaizkian etxean. Normalean norbaitek daukanen amez gaizto bat, lo da honean, esnatu nahi du, amez gaizto hori bukatzeko. Ni esnatzen nintzanean, azten zan ere amez gaiztoa, orduan lo nahi nun egun guztia. Bai. Neri herritxik inferno handize pasatzen zintzaidan. Bildurran dian aukan, gonbidatu bat gaizki usteko. Orduan, kontrola behar nuen, kontrol osoa. Benetan, sabes? Bai, benetan! Gaztean, benetan sabes. Eta hemen txegaude bestatal batez zuen podcastean, zuen konfiantzazko podcastean. Zuen podcasti gogokoenean, benetan zabizen. Aitzitxoaz. Bai, izan barrizen, ongi etorri, malen altuna biteri, zelantza. Eta ongi etorri, itziber grados muñoan, ni oso ondo zelanzu. Oso ondo, pozik. Ostra, honek emoten dau, tertulixa bat hasi. Naita da, bai. Egunon, hemen daukagu gurekin itziber grados muña, zer modu zaude, itziber? Honek tirtulia. Inik tirtili diridi, honek tertulia dirudi, ze, claro, igual zuzenagoak izaten hasi bar gara. Ze jendeari ez ari gustatzen, guk gure gauzen inguruan eskatologiez hitz egitea. Zeinek kritika usaitxo inguna, itzi? Gaitu. Zeinek? Gogoratzen duzu Kilikiren atalean. Bai. Hitz egin genuela idorreriaz. Claro. Ez bakarrik Kilikiren atalean, gure idorreria izan da, atal askotan... Bai, askotan. Bueno, indala ditxini barriro kontauot, gastroenteritiza segonitzela, ez dakitzer, bueno, parkatu baina, hemen hashtag naturaltasune. Bale, emakume batek iruzkinetan guri gustatze egula, iruzkinak jartze dituzunean, txarrak badira ere ondo, ze edukia ematen digute. Ba, emakume batek jarri zuen, hain zuzen, @txitxinotak jarri zuen, ba, idorreria ez da ingauza ezinezkoa. Esan nahi dut, norberaren bizitzeko modua eta ohiturekin zerikusia dekola. Bai, egia da hori. Prom, pom, pom. Vale. Baina gero, beraz, utzi drogak, jano beto eta mugitu gehiago. Vale. Bueno. Kaso egin marko diogu. A ber, berez, guzurrik ez dago esaten, baina, gauza bat, nok esatzu, bizitza ona erundebe, gastroenteritizik, ezin danik eukin ipentzutan eukikulen onoz. Osa, esaten ari zara gutxi mugitzen naizela, benetan? Esaten ari zara txarto jato gule? Eske, claro. Besterik gabe, ez du gehiago esango. Ikusto zuet tortilla patata sano dugu laure. Beitu, aste hontan, apuntatu ditut hainbat gai, sarreretan hitz egiteko. Ustut, ja, 7 aldiz komentatu dudala. Bai, nire WhatsAppeko bakarkako taldi, baina berez gero ja sobre la marcha pixkat datorrena kontetot. Ja, baino diot, komentatu nahi dut. Da, oin gaztuz ulertzen. Batzuk ez ditut ulertzen, ez dakitze bai datzen nuen hau, eta adibidez, otsailean gaude, hau temporala da, baina momentu honetan otsailean gaude, eta komentatu nahi nien entzulei, edo galdetu, ze entzule batek idatzi zigun Instagramera, galdetzen ia zeba ez genuen nekroporra bat egiten. Beitxu, gauzat esango dizke, entera honitzen nekroporra itxasen duela, pentsanoan, pixkat hori bintxatzate ez? Tipo, raru. Ez dakit? Bueno. Nekroporrena, niri pixkat atzerak adimoen emotozte, ez dakit, niri iritzixe da. Bale, bai, ala sentitu dezakezu malen. Pixkat atzerak adimotozte, ez dakit, ez tona inor gaitxek esan. Ez dakit. Hombre, a ver, bakit txorra badala. Guazen azaltzera. Osea, guk nekroporra egitea eta nik 3 pertsonaia publiko edo famatu aukeratzeak, ez du esan nahi dudanik pertsona hauek hiltzea. Abro bintxantzate, ez dakit. Beitu, aukeratu behar ditut 3 pertsona. Baina zeren arabera, pentsa duzu
orain Vale. ezaduko dizut, bai. 3 pertsona, egon behar dira minimo gizon bat eta emakume bat, bale? Osea, gizon eta emakumeak egon behar dira, 50 urte gutxiagoko bat, 51 eta 80 urteko bat, Bai? eta 80 urte baino gehiagoko bat, Vale. bale? Irizpidea, 80 urte baino gehiagokoa bada, Baina edo norra aukeratzozu? O... famatua izan behar da. Bai, baina esan nahi dut, aukeratzozu tipo ondo jaustatzuleko, txarto jaustatzuleko, itxure eskasa ikustatzezuleko, irizpide batzuk egon bideo, osea, Pues imagino... irizpidea da, pues que ya luce que tiene un pie en la tumba. Ah, vale, luze. 80 urte baino gehiagoko Baina, horrek. adibidez hogeta marrekuan kasun? Hori random, sin Random. más, bai. Bai. Pues jo que sé, jados bat jarriko nuke. Hirugarrena, vale, 50 urtetik Bai? berakoa ez dute esango. Ze hemen Euskal Herriko jende askoren tripak mugi ditzake, eta ez dute esango. Eske Errespetuagatik. bezaitzi, bai, ondo. Oso Baina ondo. eske hau hemen pasatzen da eta hemen gelditzen da. Hau da, Karo, ni ez bai. noa kaletik horrela. Karo, bai, horrela itxe, baina nekroporra benetan zabizan, ojo. Nekroporra Bai. pribauen. Ez, vale, esan eta pitido. Vale, Vale, nik ez jakin. más, planteatu genuen ona ekartzea. Eta idatzi denion. Bueno, Eta etorri errepreari ez da etorri. Karo, orduan, Ah. ez dut nik orain bere izena esango, eta gero de repente, hortxe, aulkian gomidatu. Pues igual ez Vale, esan niri. da nire aukera. Behitxu, nik horri pertsonei buruz gauzat kontaukot. Baina benetazkoa da. Bai, eta prensarrosan sartukoa. Vale. Zestaki inok nordan eta esileike jakin ordun. Pertsona horri idatzi bigontzela komentau zeuztienin, taldin, esan, bai, guai ongo litzake pertsona hau ekarti, pentsonan peligrosu behintxantzate. Ze, nire esperientzixatik, nonos bierra inizoten programan baten edo, badakit, egon izen dela lotute etorteko, egune heltzear, superrondo, dana elkarrizketi lotute, eta atzenengo momentun esan da bela, Ai ba. ba, ez ezinek egun. Eta gerora, hori gentiaz komentetan, kontizu, indau hori mekanismoi baten baino gehixotan. Osa, leko askotan eitzen dau, lotu elkarrizketa bat, perfecto, jugona aldot, no seke, eta gero, ez ziot. Ai ba. Eta gentilla alertatzen da horren ingurun, ze Bai. askotan eitzen du, eta gero hori putada bada. Eta hori askotan pasabako, bai. Bai. Orduan, hori pertsoni, bueno, nekroporra ez dakit, baina nik ingo leuke porra de amen be, lotuko Ez gule mas. eta ez da etorriko. Bai. Ba, egingo duguna da pertsona hau lotu azken grabaketa tartean. Bai, Vale, ez bai atzaleko etortzen, bostan. Eta lehenago bukatzeko. Etxa. Hala. Hombre, vale. Vale, Urrengoak listo. dira, aipatzea. Bai, patu. A ber, nun dagoen, bai, Masiel, de la cantantea, María de los Ángeles Feli Santa María Espinosa, Bai, dauzkala 77 urte, bai, Masiel, mitika, eta gero, zaharrenak dauzkala 34 urte, eta da Clint Eastwood. Dela zuzendari, zine zuzendari bat. Vale. Eta horrei hartu zezu itxuri, sin más, lasterri itxekoana. Es que 34 urterekin, 84 askoz urtez. gehiago. Firmoko neuk ez ni 84 ondo, Ondo. Eta beste urte batzuetan urtero jartzen dugu Van Dijk edo zuzendaria auzu jakingo duzu. Bueno, un tal Van Dijk edo ez dakindu bere izena nola den. Mhm. Dijk. Dauzkala ja, kasi 1 urte, eta ja beraz nola, aurten ez duen inork jarri, Eta horten. eta aurten eroriko Klaro. den. Bai. Bueno, basuek, nahi bozuei ja sarreri amaitzen jungoa. Polit eta geratu zaigu. Oso politxe gatuaku. Ez dugu zer esan gonbidatuai buruz, esan geu gitxen ez Claro. gorrodan, esan geu... Ah, buah, vale. Bueno, aldo zuei nahi bozuei zuek nekroporri. Aldo zuez, egin behar duzuen ekreporra iruzkinetan, YouTubeko iruzkinetan. Niri pixkat ilun eta makabro bintxatzate, Ez, baina, nahi zuena. Eta esan Baina, dugu... Boi, eske, ni zegoen arrara bakarramen. Ez. Eta esan enbikeu, datorrela honai, ona, zuaitz gurrutxaga. Gurrutxaga! Eta entzularen galdera? Claro, baietz, ontxe entzularen galdera. Vale. Baina itxain, datorrela zuaitz gurrutxaga, eta elkarrezketa askotan kontau daben modun, gaur be, kontauko dabela bere ibilbidi, berak sufridu daben gaixotasune tok, beran futboleko ibilbidi, bueno, gauzazka duk ez konteako, baina batez bez entraukoa, tok edo trastorno obsesibo-kompultsiboa. Euskeraz nola da? Nahazmendu... Apunto honean. Obsesibotasun, nahazmendu... Nahazmendu obsesibo-kompultsiboa. Vale, perfecto. Así que Eskerrik listo. asko. Bai. Vale, bai, horren inguruan arituko da, gauza asko azalduko dizkigu, bere esperientziak ere bai, lagungarria izango zaio oso entzuleari, ze behar bada baten bati ere pasa dakioke, eta
Ze gehiago esan behar nuen, baita ere? Eta futbol. Ole, Bueno. futbolista bat, futbolista bat, a lo tonto. Bueno, futbolari hoi bat, Bai. baina a lo tonto ekarri gu. A lo tonto ematen du bera dela el tonto. No. A lo tonto futbolista. A lo tonto berez futbolari bat bera beste gule ekarri, eta nahi barik ekarri gu. Bai, nahi barik. Osa, konstiente izen barik ekarri Bai, gu. porque conscientes dugu Ez, ekarriko. ez. Bueno, entzularen galdera entzungo dugu, Ya está. eta bueltan zuzerean ja, zuaiz gurrutxaga. Hola, neskak, zer moduz? Ia, hau da nire aste honetako galdera. Objektu bizigabe batekin hitz egiteko aukera bazenu, ze objektu aukeratuko zenuke eta ze galdetuko zenioke. Eskerrik asko! Agur! Bere bizitzako irabazlea sentitzen diren galdetzeko gonbidatu asko izan genitzake gurean, baina bera bezalakorik ez. Eskerra jatorra dirudien zelgoi barrekoa izatea guretzat ez da premisa ona. Behintzat inferno handietan aurkezle aritutakoa, futbolari hoia, umoregia, nola ez dugu ba hemen onartuko. 5 aldiko verifikazioak egin behar izan baditu ere, zorionez, saio honetan 20 verifikazio egiteko tartea ere badugu, eta ondo, 60 behar badira ere gugatik perfecto, gaurkoan maia tortilla eta izketaldia konpartitzera. Gurera gonbidatu dugu, Zuhaitz Gurrutxaga Loiola! Eskerrik asko. etorri. Eskerrik asko. Ze problema dago Elgoi barrekin? Bueno, a ver, kulpak eitziz eitzik idatzi dau, baina, a ver, Elgoibar Sin más, satartxua, ez da? sin más. Zu markin arrasea. Bai, Osea, satartxua Elgoibar. Elgoi barra juergan jongo zeinan inoiz. Beitxu, baten. Bate makarrik? Bueno. Baten. Vale, markin arrasko tortzen zian garai baten, Elgoi barrea. Baki, atzaleko, igual, lauretan jun eta juergizaunken behatzire karte domeketan bebai. Nik imaginatu, 17 urten ditun, realeko juveniletan nengoen, eta nere preokupazio kezka bakarra astean zehar zan, ea partidua noiz geneukan. Ze igandean bageneukan partidua, realeko juvenilekin, Du ditxatzun. zapatuan ezin nagoen juergain. Orduan, zapatuan basan, alik eta goizen gainera, atzaldeko lautan basan, jaseitan o zazpitan Elgoi barren, laguneri galdetu zen batrago zijoa zen, haien igualera iristeko, eta baik ez du parranda zagoen, on jazta. Pues, Juergistiza baina. Ez naiz, baina orduan, hombre, adin horrekin Ja. buruan besterik ez daukazu. bai. Juergain, eta bueno, bai. Bai. esan. Da, egize pasatu zaidan lehen goindela 2 hilabete. Estatu batutan nagoan nere urte betetze egunean, azarroko 23. Bai. Gauza bat grabatzen realarentzat. Vale. Boizen aida jon euskal Vale. komunitate badago, eta peña bat inauguratu zen realekoa, eta bueno, grabatzera jonitzen, realak eskaintza horin zian. Aber, nahi nun aurkezle bezala, realera itzuli. Pentsa ez, 20 Vale, urte eta gero. Qué guai. Bueno, eta nere urte betetzean, eta festa bat antolatu ziaten, eta oparitu ziaten realeko kamiseta bat, atzean Gurrutxaga, nere abizenakin, Mhm. eta zenbaki bat. 44. 44 da nere adina. Bajoi bat eman ziren. 40ekin ez naman krisirik euki bat ere, eta ontsi euki dute 44. 44. Baitu, esango izet, hemen gauzan intimidadea kontatu behar dira. Oi, Osea, Bakarrik horretara gatoz zuait. duela urte bat, bueno, ni bikotean eukan, eta utzin gendun. Vale. Norbaitek utzin gendun esaten dunean da, utzi egin zaituztela. Bapaten aurkitu nintzen, 43 urte Klar. eginda, eta bakarrik. Eta hor, lehenengo aldiz bizitzan, adinari behitu nion, ostras, bakarri nao, ez daukat familiarik, ez dakit, ez dut sekula pentsatu, umerik eukitzerik, baina derrepente besten bizia idealizatzen hasi nintzen, ez daukat ezer, eta gizer, bakardadiri bildurra, Bai. eta hor izan zen lehenengo aldia, krisi bat sortu zela adinak. Soltero zaude? Jakipa daiteke. Gau esos. Ai, Vale, Dios. balio digu. Bai, Esango lehenengo ia zelan zau esan. hori da. Zelan nauan? Bai. Ba, ondo. Beitzu, gero hitz egingo dugu igual, nahi boduzue, aipatu duzue 5 aldiz verifikatzen Bai. zera, eta jendeak igual esun ulertuko, eta horrek tokarekin, trastorno obsesibo-kompulsiboarekin zer ikusia dauka, nahazmendu obsesibo-kompulsiboakin, urte askotan pairatu dudan zera gaitz mentala edo, eta alde hortatik ondo nago, baina, bueno, ejemplo bat ipintzeko, nik baso hau hartu dotor, eta begiratu oso ondo garbia zauan, ezauan, nondik datorren, Bai. gure ere botella itxi batetik, oaindik ere, oza, ondo nago, baina adibidez gauza horiek, oaindik konturatzen naiz gauzako betu behar dituela. Hori, tokari dagokienez, lehen sarreran aipatu duzuelako Bai. pizkor zera bat. Bestela, eta bestela ez esango izuet, oin indiazun galdera horrekin, lehen indiazun galdera horrekin, Bai, ia soltero zaude. montaña rusa emozional baten, azken, Sentitzeza. kauen sos, Ez da erreza, ez? Ez da erreza. Azken asteetan, gora berakin, sin más, ez da larria, noski ez da larria, baina, bueno, loak Bai. entzen dizu batzutan, eta Eta zelan kuidatzo zuzukolako momentuk, oza, zuk gaizki. Osea, gaizki, baina
nik adibidezolako momentutan, normalin afekteto este estomagotik. Edo tripako minek, edo gozi jutate, edo ansiedadiaz jatot, edo... Nik gauza da hauetan loa galtzen dozula, edo bueno, horra estezarako rumiatzen pentsamentuak, eta estezera pinpon jolas baten, hau esan banu, hau esan bazian, ze sentitzen dut, ze estu sentitzen, eta estezera hor, etengabeko pinpon jolas baten, eternoa dana, eta zure burua ezin da lokartu. Ez, bueno, ez da grabe hau inundik inora, baina galdetu diasunez, nola kudeatu, nun erasoiten digu nolako pentsamentu batek, zuri adibes estomagoan, pues neri igual loa galtzean edo. Zorionez, ez daukat goizeko 7 jaiki berrik, goizetan libre, aste barruan libre ibiltzen naiz, osea, ez daukat, horrekin ez daukat problema hondirik ere. Osea, eguerdiko ordu batetan altxatzen dela zuait. Hainbestez. Zuk, momentotan astegune libre, baina eukizuz ordutegi eta lan diferentik. Bai. Zezu duk ezu kurrikulume beteta. Osa, izeza fulari xe, goregila, urkezlea, osa, zure kurrikulume da pixkat giganti, ez? Bari hau bai. Bai, bueno, urte askotan futbolari izan nintzen, 15 urtez, futbolari profesional, kategoria desberdinetan, lehen mailan realean, da gero beste kategori batzutan, maila batzutan, baina 15 urtez, eta gero bai bizitza asko aldatu zitzaidan, kasualidades edo, en fin, baten eskenatokitara igotzen hasi nintzen, eta... Hori nahi barik izan edo planifikau izen duen? Ez da bat ere romantiko baina esango izo dena, diote... Ez da bokazionala izan zala, esplikatuko izuet motz zela izan zen, nik neskalagun bat neukan orduan, eta behin nik partiduan neukan, ez dakit, Irunen jokatzen un Real Unionen, eta bera junzan kontzertu bat ikustera. Sidoni izeneko talde baten kontzertua ikustera. Sidoni da musika indi, musikan Espainia mailan ezaguna den Kataluniako talde bat. Junzan ikustera kontzertu hori, urrengo honen galdetu nion, cariño, ¿qué tal, se moduze kontzertua, y tal? Da oso ondo, eta gainera oso majoa zirala, eta ezagutu zitula, eta muy majos y tal da. Ez dakit, zinzian, ez dakit, segurtasun falta zeloak esango nuke, baina eske satarra da, ez da, danok bizizan ditugu, baina, bueno, horrela da. Lehenengo dira, hola, bueno, eso, majoak, como que majos da, bai, eurukin juergaren atera ginean, eta eurun hotelean bukatu bendu juergan, eta... Hombre, normal, zeloak sentitzen, ez una cosa. Ez litzak izan behar, zeloak ez da gauza bat arro kontatzeko zeloak izan, baina... Inseguridadea. Bai, deitu desagun. Normala da. Sentitu nintzen pizkatola, ai, Jesus. Desan nion, ostra, cariño, no te va a mentir, baina pizkate, urduri jarri nezo, eta, bueno, desan zian, mesedez maitia, oso itxusia dira. Osa... Mitiko eskusi ipitxetala, esan hori eskusi askotan ipitxetala. Bueno, hori, inseguro sentitu nintzen, talde honegatik, eta lehenengo aldiz bizitzan, sentitu naban nau, jeloskortasunan nahi dozuna ditu, lehenengo aldiz bizitzan sentitu naban nau, eta izan zen musika talde bategatik. Da nintzen, nire naiz oso impulsiboa naiz, da nintzen bukle baten sartzen hor, eta erabaki nuen gitarra jotzen ekien zerbait, eta erabaki nuen, zuaitz, gitarra joten hasi, osea, kantua egiten hasiko naiz, disko bat aterako dut, kontzertuak ematen hasiko naiz, eta talde hau teloneatuko dut egun batez. Osa, hori izan zen, imaginetu, hori nire liburuak dauko izena subkampeon, esto sí que subkampeon, hau bai dela subkampeon. Enun pentsatu, haiek baino disko gehiago saldu, edo, ez, haien telonero izatea. Hasi nintzen kantuak iten, gazteleraz, oza, kasu hartan, disko... Baina bazen kixen komposatzen ala? Ikasi zuen! Disko bat atera naban. Ezken nire idolu zaia. Ja nire idolu zaia. Bueno. Benetan, hau itxaren nire idolu zaia. Ba, gero kantuak entzun barituzu, eta berresan, berse... Bueno, bardin da, baina... Gaur egun entzutea posible da? Publiko daude? Bai. Saiatu nahiz eskutatzen, baina nun baiten agertzen dira, bai. Kontua da, bueno, hasi nintzen kantuak egiten, initun zenbait kantu, disko bat grabatu nuen, diskoa ditzen zen Concelos y Señales. Me cago en la leche. Eta kantuetan aipatzen nun, histori guzti hau inkontatu izu dana, eta kantu bat izena zeukan Concelos y Señales, diskoak esala. Diskoari izena matezion, eta lehenengo esaldiak ziren, te lo cuento con celos y señales, yo no compito más con feos profesionales. En fin, kontua da... Idolu literal. Ez, bueno... Kontua da zinitzela kontzertuak ematen, hemen edozein lekutan berdin zan, ondio futbolista nintzen, profesionala. Tabernetan, ez dakit, plazatan, karnizari baten, behin Bilbon, akoratzen ez denda baten, G-Star denda baten, jonun eskaparate baten. Kamista baten truke. Eta ni, nik berdin zian, orduan berreun bat euro ateratzen dituen kontzertuko. Ateratzen dituen boltsikotik, esan dut. Nik gastatzen ditula, 200 euro. Eta bitartean profesionaletan jolasten, oza, zu ezaguna zinen, ja. Bueno, baina nentorren de vuelta.
Realean egon nintzen lehenago, gero vale. gainbera handi bat, Vale. eta ondoren- pixkanaka horren bilamo Real Unionen bigarren mailan ja, Vale. profesionaltasunean barruan, baina ja ez nintzen lehengo realeko tipo aura edo. Ja. Orduan, nahiko... Eskutautsua. Bai, eskutautxo honengoen. Vale. Bueno, has nintzen kontzertu ematen, eta sorte okin egun baten, promotore bat nire kontzertu ikustera etorri zen, ni kontzertutan esplikatzen nun, oin esplikatu izu danat. Kantutik Bai. kantura esplikatzen ditun, urrengo kantua zertasi joan. Eta promotorenek entzun zaban, ni gaur kontatu dizu dana. Bai. Esan zian, zuaitz, dentro de 2 meses traemos a Sidoni a Donosti. Nahi dituzu teloneatu? Eta esan nion, sí, para eso estamos, sí, pa que estoy. hostia! Eta bai, eta teloneatu nun Sidoni gaztestenan Donostin, Ze fuerte azua. eta esan nun, jazta, oza, nik, hau, zirkulua itxiot. Ze pasau zan, motz, esplikatzeko zergatiko hain hemen nagoen. Eta itxain, parentesi bat, Bai. zure bikotik hor danin zesatzun. Nire bikoteak ja utzi gendun, oza, Ah, bai. tarte hortan, Ja ez egoen. tarte hortan etzan ere bikotea, baina enteratu zan hau gertatu Vale. zala. Eta idatzizun. Bai, idatzi zian, esan zian, enteratu naiz Sidoni teloneatu zula, zorionak y tal, da, bueno, itxi zan zirkulua edo, hasi nun zirkulua ura. Baina hemen badago plot twist bat, seguro. Ze pasa zen? 40 urte dauzkat, ez dut ulertu esan diazu noin. Plot twist, tipo giro los acontecimientos, edo como... Bueno, izan zan, hasieran ere eskenatokitara hasiera, arrazoi hau izan zan, bat ere bokazionala etzan izan, Bai. gertatu zan, kantutik kantura esan bezala esplikatzen ditula urrengo Claro. letrak zertaz zen, urrengo kantuaren letra. Karo. Eta ohartzen nintzen, jendeak arreta gehiago jartzen zuela, hitz egiten nuenean, kantatzen nuenean baina. Hitz egiten nuenean, jendea adi zegoen da barritezun gainera, oza, biz komika hori, esaten, ostras, barreara egiten dut. Kantatzen hasten nintzanean, jendeak komunera jotezan, zerbeza eskatzera, oza, eta pizkanaka hartu nintzen, nik seinaleak ikusten ez naiz oso abila, baina hor ikusten du seinalea zein zan, gerota gutxiago kantatu, gerota gehiago kontatu. Hasi nintzen hola gerota gutxiago abesten, eta gehiago hitz egiten, eta hola bakarrizketa baten bukatu nuen. Gitarra utzi nun, eta batean eskenatoken aurkitu nintzen, hitz egiten eta jendeari barrera egiten. Baina esan bat ere bokazionala izan, nik ez nun monologo bat bizitzen ikusi. Lehenengo monologoa inunean. Wow. Nire anekdota kontatzen hasten nintzen, lehenengo hori, kontatu dizu dana, baina gero futbolekoak. Eta jendea barriten zaban, eta pixkanaka teknika hartzen joan nintzen, publikoak esaten dizulako nola kontatu gauzak, ezta? Nik ez nekin ezer rontaz. Baina esaten, ostra, hau hola kontatzen duanean jendea barriten da. Hori da. Bueno, ensaio error edo esaten dana, ezta? Eta hola hasi nintzen bakarrizketak egiten, gero telebistak deitu nindun, gero antzerkiak, eta bukaeran liburua. Baina hasiera hau izan zen. Sidoni esker. Zuaitz, nire bizitzan ez autoten pertsona originalena. Auténtico. Bai, eskerrik asko, Originalena. bai. Me encanta. Ai ama. Malen, autoestima bajuak ineturren ez gaina eskerrik asko. Ez, benetan dinotzute. Bueno. Qué guai. Bueno, hau historia pizka rarua san. Ez da raru da, autentiku. Autentikoa da, bai. Hola izan zen, bestela egongo eta nintzen, gaina- entrenatzaile izango nintzen, ez da gizi izango nintzen, espanitz egun hartan inseguro sentitu. Zu emeretziaz urte zinen, Bai, lehenengoz. bai. Eta emeretziaz, ja profesionala zinen? Ni ja profesionala nintzen profesionala, nik Bai. dirua irabazten nuen 16 urtetatik. Baina Lehenengo taldean 19 urtekin. Lehenengo taldean, lehenengo mailan 19 urtekin, bai. Ze gazte, txabal. Ostras. Claro, badakizun ere kuadriakoen, zera, nola esango, duda edo azteko preokupazioa zein zan. Ea larun batean, diru eukiko zuten, kalimotxotarako edo kubatatarako, hori zan. Osa, eta nire preokupazioa zan, 40.000 pertsonan aurrean, enaban ridikulo ingo. Osa, Bueno, bakoitza bere neurrian, esan nahi dut, bai, zure momentu hartako preokupazioa hori izatea, normala da. Bebai, zer Bai, baina pentsa hori gestionatzen, hori Diferentzia, kudeatzea. ja, Osea, bai. kalimotxo edo kubatak edatea izatea preokupazioa edo Bai. 40.000 pertsonaren aurrean gauzak ongi egitea, eta Bai, horrengo bai. gunean egunkariak zu kritikatu edo puntuatuko zaituztela jakitea, guzti hori ez da erresa, inok ez zaitu preparatzen hortarako. Mhm. Ni eske, lehenengo baina debutatu, baina bi astelenago, aste balenago, elgoi berren joerganen bilen, ere lagunekin, erabaki bera zeaiten, dudatzen ez da. Bai. Eta batean prestatzen zaituzte futbolean, saltoiteko, korrikaiteko, baloia joteko esker eskuin, buruz, inok ez zaitu preparatzen, olako aldaketa baterako. Ni pasatu nintzen 200 pertsonan aurrean jokatzetik, Realeko bigarren taldean, 30.000 pertsonan aurrean jokatzera. Heavy, txabal. Egunkariak irakurtzetik, egunkaritan nitaz ari direla irakurtzera. Eta hori egun batetik bestera, ez nizut ezan preparazio, ezan, batere Eta prestaketarik zuetzean egun. eruzen du. Ni gaizki, zoritxarrez gaizki, baina zorionez beste batzuk badaude, esan dizudan, inteligentzia mota hori ez hitz egiten igual, baina barruan zerbait daukaten nik ez naukana, gestionatzeko hori. Aha. Beti pentsatu izan dut, adin horrekin arrakasta izateko lehenengo mailan bi aukera daudela. Bat da, tokatzen zaizuna baino helduago izatea momentu hortan, edo inkonstiente bat, lehen esan duguna. Bai. Inkonstiente bat, eso hartzea, zer dagoen nire inguruan, osea, ze karga jartzen ari diren nire bizkarraren gainean. Ni konstiente egin nintzen,
utxe egiten manuen zelaian egun baten hemen Realearen anoetan, eta gola jasotzen bagenuen, ni defentsa nintzen, eta partidua galtzen bagenuen, nire kulpaz, konstiente nintzen, urrengo egunean provintzia erdi tristezi joala lanera, edo aserre. Eta horren konstiente baldin mazera imaginatu nola ze dardara aukidezakesun hanketan, eta nik hori neukan. Ni ari nintzen ere ametsa betetzen, Realean jokatu lehenengo mailan, eta ez nuen jokatu nahiago nuen aulkian egon jokatzen baino. Ze ateratzen nintzen zelaira, eta neukan decepcionatzeko beldurra, itzela zan. Eta bueno, hori pena hori bezala daukat, oain dakidan, 44 urtekin dakizun gauzekin, jakin izan manitu orduan, ezta? Ametsa bete nuela, eta amets hori nuela disfrutatu, are gehiago, sufritu nuela, amets hori, lehenengo mailan jokatzeana. Baina ez duzun autoestimigo, adibidez, zura ametsa betetik, dinot, imaginau, zura ametsa futbolista izetik gaina, primeran, 19 urtaz lortza zu, realin, egoi barku, zure real maitxin, autoestimistutzu igoten? Bai, noski, baina preokupazio, igual autoestima erresago naukan, oro altuago naukan, gazteago nintzenean, 16-17 mesortzekin Realean nengoen ere bai. Ni 13 jo nintzen Realera, Realeko infantilletan jokatzera. Orduan imaginatu, ikastolako zera izatea, tipo ezagunena ia, hor bai autoestima. Karo, baina lehenengo maian jaizengo zinen, herriko idolu. Noski baietz, ez dakit idoloan nintzen, baina zegoen beste kargak gainartzen zion. Da 13-14 ez naukan beste karga hori. Bakarrik alderdi hona zan. Bakarrik Realen jokatzen da honek, bueno, danerako balio zuen, adin hortan, popularrena izateko, popularrenetakoa ikastolan, ligatzeko. Bueno, bai, ematen zizun hori, da autoestima tonto izateraino, segurazki. Niniz bereziki arroa inoiz izan, baina adin peligrosoa dira, 15-16 urtekin, eta hola begiratzen bazaituzte herrikoek, baina beste karga hori etzegoen. Eta lehenengo mailan zegoen, bai, autoestima nahi dozun leguraino igoko diate, baina zelaian jetxinezaken huts batekin, eroakatz batekin, orduan, bai, hori gestio hori esan erraza izan. Eta momentu hortan presio hori sentitzen zenuela jakinda, zure parean, zure kideren bate zenuen zure egoera berdinean ikusten? Edo ikusten zenituen besteak, tipo, hemen hau normala da, tal? Hori uste nuen. Nik uste nuen ni bakarren nintzala hola zegoena. Orain pasatu da, duela urtebete subkampeon izeneko liburu bat argitaratut, guzti hau kontatzen dut liburu hortan. Ander Izagirre idazlearekin, eta liburu hontan guzti hontaz ari naiz, baina, bueno, oso konkretuk izta, oso konkretu sentitzen nuen, anekdotaskokin, eta, bueno, oso esplizito. Eta oain, deitu diate, nire taldekide horiek, agian, 300 partidu lehenengo baina jokatutako jendea, nik uste nuena jende segurua, jende indartsua sana. Tal. Deitu, eta esan, zuait nik hau ez dut publikoki esango, baina nik ere beldurra sentitu dut, lagun batek esatezian, nik bazen garai bat, non, etxean jokatzen genunean partidua, bukatuta gero, nire alibioa san, nire arnaza san, jakita bi astez ez nitzela itzuliko jokatzera hor. Ze txistuak, edo igual, edo kritikak, edo nahiago zuen lagun honek adibidez kanpoan jokatu, etxean baino. Nik orain COVID egon danean, COVID asuntoa, pandemia eta publiko hori gabe jokatu denean. Esaten nuen, zenbat jokalari lasaiago ote dagoen orain jokatzen lehen baino, oza, publikoakin baino. Ze batzuk ez dute gestionatzen hori ongi. Eta nik uste nuen nintzala bakarra, baina oin esan bezala liburua dela eta harinez mezu asko jasotzen, harrigarriak niretzat. Eta esaten zuaitz, ni ere olago naiz, nik ere sentitut beldur hori, eta esan jendea 300 partidu baino gehiago jokatutakoak lehen mailan. Bueno, oin, zarratu eta Rosalire goiaz. Hori da. Arrosali, gastroenteritisa baino kerragoa den robota. Bueno, bueltan gaude, orain Arrosaliren tartearekin, ez dakit, batetik, podcasta ezagutzen zenuen, biztaz behintzat? Bai. Ole, ospaten bieko esatzen da. Bueno, ez da zaia. Ez hau zen, baina gaur dudoa sartu ziren entorrenean, berandu iritsi naiz, gimnasio naunez da berandu netorren, eta sartu gata buruan, benetan sabiz beharren berandu sabiz, sala. Eta sartu gata, ez hau zen podcasta, baina sartu gata, ostra, zera, jungo naiz, hitzez berandu sabiz esango jate. Ez da batere txarra, hau baino asko zobea da. Obida, eskoi arte esan eskuez beste batzu, baina berandu sabiz, ostra. Ez que berandu netorren, ostra, esan dio, lehenengo txistia badaukat, itxiko naiz da berandu sabiz, da gero akordo naiz benetan sabiz, sala. Sartu gata li hori, ez dago izen politxa da baita, berandu sabiz. Aitzi, no nos envió tipo edición verano edo, igual berandu sabiz ipiniko tzeu. Bai. Eta beti berandu iritsi da ila, iruretako bat beti berandu iritsi da. Zuaitz kontua da, asko errepresentatzen gaituela izen horrek. Berandu gabiltza beti. Bueno, total, Arrosali da Arrosali da robot bat, neska bat, eta normalean planteatzen ditu, aste honetan, sare sozialetan topatu dituen galderak, edo trend viralak, kasu hontan, hitz egingo digu gai konkretu baten inguruan.
Eta ez digu ez TikTok ez ezer ekarri, porque ez zuen topatu. Bueno, a ver, Vale. ez datzau bezar esango, bingu gaitxik. Kaixo zuaitzito bonitito bonsai selako txizabiskat, bueno ez, inadixe hobeto, zelaik za, arrosali naiz eta zure espiritu magikoen kanpandorrea naiz, zure barrura heltzeko poderea daukat zuaitzito bonitito, beraz, gaurkoan, zure barrura begiratuko dugu, aurrekoan antzinako Twitterren ezagun batek kontatu zuen hainbat ohitura txikiek bizitza aldatu ziotela, edo bere egunerokotasunean asko lagundu, goazen begiratzera oiea, kontaidazu zeintzuk izan diren bizitza aldatu dizuten ohitura txikiak, asko lagundu zaituen ohitura edo jarrera sinpleena bada ere, bizitza onerutz edo txarrerutz aldatzeko ohiturak izan daitezke hau, egurre zuaitz. Bueno, bitxixea, Rosali. Bai, zer retorri jatan ondo hau ulertzeko? Zer. Herri txiki infernuan din 8 urte egotea. Ze euskalki desberdin asko nahaztu ditu, eta Vale. nik ja belarrixea hain daukat Bizkairatik Sibireraino. A ber, eske da, erdi ondarrutarra eta erdi batua. Baina gero Esan dago. aintzina esan da momentu Bai, baten, bai. osea, nahazte hona zan, eta konturatu naiz ongi torri jatala herri txikiko ibilbidea. Sí, porque has dado multicultural. Bai, guztiz. Horre, hiru lau euskalki baso den nere Bai. eritzian. Bai. Galdera zan ze gauza txikik bizitza aldatu Ohitura txikiak, txikiak. bai. Bueno, bat aipatuko nuko lan, da komunera nonean pixa eserita itea. Bai. Oso ondo. Abeitxu. Bai. Eta ze baldatu dizu bizitza? Bueno, bizitza askoz gutxiagotan garbitu behar duzu komuna, askoz agradableago da komunera jotea, bueno, mutilok zutik egiten dugunean, bueno, en fin, ez da, ordan, aldatu dit bizitza, bai, esan duzu, ohitura txikitxoa bizitza aldatu dit, egin batean. Claro. Bai, eta orduan, aprobetxatuko nuke, nire etxera datorren edozein mutili, eskatzeko mesedez, komunera baldin badoa, eserita egin dezala pixa. Bai, garbitasun kontuengatik batez ere. Bai, noski. Zutik egiterakoan hori izaten da kriston festivala. Hori da. Eta ez da zer kostatzen esertzea, ustot gainera, entzun dut medikuek esatu dutela hobe dela ere, gainera eserita egitea, ez dakit zergatik. Orduan, bai, ohitura txiki bat aldatu duana hori izan da, duela ja urtetxo batzuk, eta bizitza agradableago egin dit. Aldatu ez dit asko, baina agradableago egin bai. Ohitura txiki bat hartu nebana aspaldi eta bizitze onerako aldatuztena da, lehen enebala bape urik eraten, eta gaur egun asko. Eta aldaketa itzela igerten da, Eta gainera... Onerutz. Onerutz, bai. Eta deskuetan hazen momentun da igertotenin, ostra hor gitxian eraten jaigerritxot. Ja. Eta igertu da nin, igertotu lan, asali... Bai, hilian eta... Bai, da nin, pilo bat. Bitxo. Así que, eran ure. Bai, ni bana bilamen eraten. Atzo, ez dizuet esan, baina atzo, malen zurek nitze ginaban, da ordua esan zenian gaur noiz etorri, eta esate dit bukaran, bihar ez dakiz urtan goizian, deskantzau. Eta justo, netorren, deskantzau. Eta zena, ezki sentitu nizan, ze etxarri aran azetik netorren. Antzeslan funtzio batetik, eta lagun batzukin afaltzera, eta bitrago hartzeko asmoakin. Eta zure deskantzau horrek, nire amak... Lanak aldatu notzu zen? Ez, jarraitu nun, baina eman zian zera bat, ai, Jesus, igual aberjun barduan super oso fresko, eta oso argi, oso lucido. Askotan labordu loite etortega. Vale, bueno, junitzan lagunen gana, eta eranitun bizpairu ardo, eta zerbeza bat, eta gaur horregatik hau asko daten. Nahiko lucido nau, baina hau hasikatzen jatalako. Ondo. Ondo iten duzu gehaten, bai. Oso ondo. El deskantzau. Bai. Gaur oso deskantzauten ator. Baina... Deskantzau esan ontzun, jo, babeitu. Bai, bueno, bihar ez dakiz ordutan zuaiz, hauna etorri bat eta beste tal, ala, deskantzau, digo, joder, que presión, da esan, joder, dan izan, ose jende juten da, igual, esan, científicos... Eta gero, hori zatotzun bardine, egoten da amaikak arte sofan olan, gero bostetan altzau dutxetako, bueno, total. Atzo arratsaldeko beratzitan joan zinen, Bai, atzo bai, gaur oso Lotara. deskantzauten ator. Erdi potxotxan abielako aztion, baina horregaitxik bakarrik. Ze normalin... Trote asko Bai, azten bueno, ja, egia kontatzen hasita, hori bidali zenian mezu hori, ez dakite gaueko sortzita, no? Bai, hori eta gero lota juti. Karo, danik erantzun izun, bueno, bai, bihar jungo naiz, eta gainera esan izun, ostra, nungoa zera malen, agrotzea esan izun, izkera hori, berritxukoa zera, porque banakin bizkaitara bai, berritxukoa tal, da nikola, sin más, txorrada bat, gaurko pizkatz, ere bai, rompere hielo. Joder, da, esiasun kontestado ezer. Ez, egon, ni goizoko irutan aionez etxera lagunekin egon da gero, esnatu naiz gaur, da, zure erantzuna zan goizoko 6 eta 57.
Da pentsau dut. Neri deskantzau esan dio, eta berra oin etorrean ordu hontan iritsi dan etxera. Ez, lotan zeunden. Dutxatik urten barri gaur, zeiretan altzauna. Karo, baina goiz iritsu jatez, hau, a ber, oina jau da, neri deskantzau esaten. Bueno, tarti txiko gusta. Erantzun dugu. Erantzun dugu, listo. Eta tarti itxi, eta bueltan gatoz. Hori da. Zer diogu, zer diozu. Bigarren partiaz gatoz, Zuaitz, Ondo eta zazta. Bai. momentuz ondo pasatzen ari gara, eta interesante. Bide batez, eta gaiarekin hasi aurretik, gomendatu nahiko nieke entzulei, eman zenuen entrevista bat, Malagan edo Granadan egon eta gero. Bai, Granadan, bai. Granadan entzun nuen atzo entrevista, eta gomendatu ze super interesgarria da. Osea, Bueno. Bueno, tipoak ere entrevista super ondo egin zizun, osea, bueno, hori da, Bueno, eta berrogeiku, hori da. Bai, luzea ordu zan. terdi edo, bai. Elkarrizketa zan batez ere trastorno obsesibo kompulsiboari buruz. Bai da, bai, hori da. Hortaz da, diot. Eta norbaitek entzuten bagaitu, ikusten bagaitu, arazo hori daukan norbaitek, ustot, elkarrizketa hortan, nien psikologa eta coacha eta ezer, baina badau dela argibide batzuk, batez ere bakarrik sentitzeko. Hori da. Askotan bakarrik, uste duzu zarela bakarra olako gauzekin, eta entzutea bentsat beste baten testimonioa, zen ez, bueno, badago jende gehiago arazo honekin, eta badago irten biderik. Hori da. Ze momentotan, igerri zendun, zoze raru duela, edo zoze zeuela pastan zure bizitzan mugatzen duena, baina esen gixena ondin jotok zala. Bueno, ni realeko futbolari nintzanean, uda baten marihuana erre nuen, normalik ez nuen erretzen marihuanarik, eta drogarik ere ez nuen hartzen, bueno, ez dakit, kirolarian nintzan, eta bueno, etzen eri bidea hori. Ozitzaidan gustatzen edo, baina udan, bueno, kalada bat edo esterretzen nuen, oporra ziren, etzegoen kontrol antidopinik, eta uda baten, 22 urten euskala, errenuen eta viaje lasai baten beharrean, nire burua igozan abiadura hondiko tren baten. Eukinun ansietate atake bat, edo brote psikotiko bat, edo ez dakit nola ditu, susto hondi bat. Susto hondi bat, ze burua ziztetan 300 kilometro orduko abiaduran joaten, eta ez nuen kontrolatzen, enekin segertatzen zan, eta uste izan nuen erotu nintzala. Osa, zan, me he quedao kolgao, gelditu naiz, nonbait, entzunda neukalako, inguruko herrietan, norbaiti pasatu zaiola, hartu zerbait zera, eta gelditu, bueno, buelta hartu ezin da. Buelta eman ezin da. Asko beldurtu nintzen, pentsatuz erotu nintzala, erotu naiz, eta ansitatea hori izan geizten. Nik enekin ansitatea zanik, orain badakit izena jartzen diot. Ja, orduan imaginatu. Erotu naiz, eta eguna pasatu nitu nola, pentsatzen eniola gehiago buelta emango, sobratu nintzala, enul horik egiten, eta momentu bat iritsi izan, nire burari, jazta, bizitza maitu da, eta 2 astetan, aurre denboraldi bat hasi behar nuen, lehenengo mailako talde batekin. Eta pentsatu nuen, jazta, bukatu da nire bizitza, ez nahi zan mendikaterako, erotutanago, hor momentu klabe bat egon zan, oso mingarriena bizitzako igual, nire amari izan nionean, nire ama zan nire konfidente, nire konfidenterik handiena, eta amak, ordura arte, nire amak dena konpondu zezaken. Edo zein arazo, ez dakit. Norbaitek iraindu nahu, edo, ez dakit, ero multa bat, berretzait, tontakeri txikinetik handinera. Amak beti zeukan soluzio bat. Kontatu nionean, ama, ustot erotu naizela, ez dakit gertatzen zaida, baina ezin dut kontrolatu nire burua, ustot zoratu naizela, nire aman begirada ikusi nabanean, esan ez bezala, begirada, ondiko gogoratzen dut. Hola, esan ez bezala, ez dakit zertaz ari zaren. Osa, ez dakit tulertzen ze kontatzen ari zaren. Eta ikusten dunean, begirada hori, amak ezin zula soluzionatu hori, esan, ostras, bakarriko inbaen nagola, bakarrik, honen barruan. Ez dakit zer da nahu, eta nire amak ezin dilagun. Baina hori poru erreta segixen? Bai, egun batzu geroago. Bale, oza, ondino jarraitzen zen duen bukle hortan? Bai, uste nuen angelitzu nintzala, eta zan ansietatea ezin nula jetxi. Bukle hortan susto handi bat izan zane, erotu nintzen. Eta gero hori, amakin konversazio gaukita gero, jazta bukatu da, eta horra nintzen deprimitzen. Ansietate guzti hori desplomatu inzan. Hazen nintzen, jazta, bukatu da. De repente, ze bizitza daukat aurretik. 23 urte dauzkat, futbolari naiz, hasi behar dut entrenatzen 2 aste barru, eta naiz kapaz ogian bila joateko ere angustiatu gabe. Eta hazen nintzen hor, bueno, depresio baten erortzen, depresioan sartu nintzen, lo bakarrik egin nahi nun, hartu nintzen bi modu zaudela ez sufritzeko, zan lo edo edanda. Zorionez, kirolarien nintzen, eta ez nun utzin ere burua horre erortzen, baina horro hartu nintzen, ateratzen nintzen larun baten, eraten nitun lautrago, bintzat ahazten nintzen ontaz. Eta bestela lo, 10 ordu, 12 alzen guztia loin, ze esnatzen nintzanean, beti pentsatzen dut, normalean norbaitek daukanean amez gaizto bat, lo da honean, esnatu nahi du,
amez gaizto hori bukatzeko. Ni esnatzen nintzanean, azten zan ere amez gaiztoa, orduan lo nahi nun egun guztia. Bai. Eta horraz nintzen deprimitzen, depresio hortan hortzen, hasi zan aurre denboraldia, imaginatu, lehenengo mailan jokatzea, ja saia da, normal egonte, imaginatu era hortan, nintzen nivel oso bajua ematen entrenatzen, oza, totalmente ausente, despistao, eta depresio hortatik hilabeteak pasan dituen depresio hortan, pixkanak ateratzen hasi nintzanean, hauek ez dira etortzen gaitz hauek bakarka askotan, eta tok, edo trastorno hau sartu zitzaidan. Depresiotik ateratzen ninoenean, toka iritsi zitzaidan. Eta hor ja, garatu nuen tok oso gogor bat, gaur arte, oin askoz benago, baina oraindik ere horren kontra borrokain behar dut, edo konbibitzen ikasi behar dut. Eta zen momentutan depresio hortatik irtetzen ari zinela, zein da igarri zenuen lehenengo tok episodioa? Hor episodio bat dago, porroan esan dudan bezala, marihuanan esan dudan bezala, beste episodio bat oso klabea, eta da, egun baten partidu bat genukan Bartzelonan, konbokatuta nengoen, junitzen Bartzelonara, nik enuen jokatzen, hilabete askotan enuen bat ere jokatzen. Eta hori zagaitxik nivel oso bajua bateran nintzen, oza, internatzen, han neukat nengoen realea, baina nivel oso bajuan. Baina, ligaz eta 4 hilabete ingurura behin, konbokatu ninduten partidu batera, ez dakit, lesionatuak egongo ziren, edo etzen kanderik egongo. Bartzelonan partidua, bueltatzen naiz asteburu pasa ostean etxera, eta lapurrak sartu zitzaizkian etxean. Nere etxean. Lehenengo aldiz nintzena konbokatuta, eta lapurrak etxean sartu. Sentitzen dozun vulnerabilitatea hor bai sentitzen dozula. Osea, bat, badakizulako jarraitu zaituztela, bazekiten ni ez nengoela etxean, esan zaila, nahikoa zan periodikoa ikustea, periodikoan irakurtzen, ni ez nengoela etxean, eta Barcelona nengoela. Horrek, eman zian, beste susto hundi bat. Lehenengo marihuanana, eta hau beste susto bat. Vulnerabilitate totala. 22 urten euskan, azteko ez da normala 22 urtekin etxe bat eukitzea. Nik bakarrik bizitzen. Bakarrik, nire etxean, futbolari bezala, sorte hori daukazu dirua mugitzen da, eta bueno, etxe bat erostok aukera eukinun oso gazte. Ja ez da normala hori, etxe bat zurea, eta ja, zure etxean lapurra sartu izana era hortan, ez zuten ezer eraman, ez nukolako ezer balioskorik, beste susto hundi bat izan zen. Eta egun hartan, gau hartan, ohera sartu nintzen da oroitzen dut, urduri, eta nintzen, ostra, atea ondo itxi dut, jaiki, atea itxita. Ostia, ondo itxita dago, berdio. Eta nintzen, 5 aldiz itxi nuen atea. Minutu baten 5 aldiz jaiki nintzen, atea ondo itxita zegoen begiratzera. Hori da nere lehenengo astarna tokarekin. Orduan ez nekin zer zan, hasi nintzen obsesio hoiek, denak izaten, tok desberdin asko daude, nik dena garatu nituen, geienak, da oin esan dizuena da, tok de verificación. Hau da, obsesionatzen zara, atea ondo itxita dagoen, argia itzalita, gaza, vitroceramika, obsesionatzen zara, pentsatuz, bestela zerbait larria gertatu daitekela. Vitroceramika piztuta utzi badot, eta ni entrenatzera joan, ea zu hartuko duen, oza, da katastrofe bat. Zu hartu, hilko den jendea ingurukoa, dana handia, dana zera da. Orduan, tok de verificación hori izaten hasi nintzen. Hau ulertzeko, entzuten ari den norbaitek, ikusten ari den norbaitek, zer dan tok daukan norbaiten buruan pasatzen dena, tok daukan norbaitek dauka fallo biokimiko bat, txiki bat. Orduan, hau importantea da entzuten gaitu denantzat, ze, ez da zure kulpa. Ze nik urteak dara matzat, pasa ditut, nire burua kulpatuz, esan ez, nolaz ari zara izorratzen zure bizia, jakinda, ez daukala zentzurik irrazionala dela guzti hau. Eta zure burua kulpatzen dozu, eta zure burua egurtzen dozu, esan ez, sabotatzen ari zara zure bizia, bueno, azteko, ez da zure kulpa. Diabetea, ero, ez dakit, jaiotzako arazo bat daukan norbaitena kulpa esten bezala hori ukitza, bale. Fallo biokimiko bat. Neuronen artean zubi batzuk ez dira zuzenak. Zuk ez daukazu tokik, ez da, malen? Pentsatzen ez daukazula, bale. Zuri garunak, arrisku bat aurrean da honean, mesua bidaltzen dizu. Mesua bidaltzen dizu, zua dago hemen, arriskua da, eta ansitatea igotzen zaizu. Ansitatea izatez ez da txarra. Ansitatea da, bizirauteko mekanismo bat gorputzarena. Oikoa, izaten dena. Arrisku baten aurrean. Hori da. Muskuloak tensatzen dira, pupilak dilatatu, izarditzen hasten zera zergatik. Mezu hori bidali dizu, hau arriskutsua da, ies egin zazu, edo borroka egin, edo eskutatu, hortarako. Vale. Tok daukan norbaiti, iristen zezio, mezu horiek filtrori gabe. Filtrori gabe. Hau da, zuri zua dagonean bidaltzen dizun mezu hori, neri bidaltzen dit, ura hau atera noanean. Pentsatuz, ura hau ez dakit nundik atera den, edo baso hau, igual ez dute garbitu, eta kontaminatu naiteke. Mezu hori bidaltzen dit, orduan zeiten dut, zuk zuarekin egiten dozuna. Ies egin, hau da, ansitateak sortzen dit, eta egiten dozu, ez hori edan, edo ukitzen badut edalontzia, eskua garbitzera joan. Hori da kompulsioa. Obsesibo, kompulsibo. Hori da, notizi txarra da, hori fallo hori dagoela. Notizi ona zein da, kondukta errepikakor bat horren ondorioz, aldatu ditzakezula mezu errone horiek. Garunari erakutsi diezaiokezu, bidaltzen ari den mezu hori ez dela zuzena. Orduan, lehenengo gauzain behar dozuna da, identifikatu, eta zailen hau da. Identifikatu, mesua bidali dana zerebroak garunak tok da, edo normala da, edo zua da. Ze, karo, batzotan zua benetan dago.
Hori identifikatzen erakusten dizute psikologek, eta behin identifikatzen duzunean, hau mezu hau, tok da, hau ez da razionala, egin behar duzun gauza bakarra da, ez konpulsionatu. Hau da, nik maila ukitu badut, eta esaten bait, ostra, maila hau kontaminatuta dago, nire garunak esaten dit segituan joateko eskua garbitzera. Ansietate hori jeisteko. Osea, ansietatea, bai, bizirauteko mekanismoa da, baina oso desagradablea da, denboran irauten badu. Orduan, eskua garbitzera zoaz, ansietate hori jeisteko eta lasaitzeko. Nik identifikatzen duanean, hau tok mezu bat dela, egin behar duan bakarra da, ez konpulsionatu. Hau da, nahiz ansitatea zerura igo, eutxi hemen, eutxi, eta oso desagradablea da, baina gaur ordu erdi iraungo dit, egoera desagradable honek, 25 minutu, urrengoan 20, eta pixkanaka errepikatzen, kondukta errepikakor honen ondorioz, erakutsiko diot nire garunari, ez dela mezu hori, ez dela zuzena, erroneoa dela. Orduan, bueno, norbait entzuten ikusten ari bada, tok dauka norbait ikusten ari bada, jakin dezala, bueno, bi notizia hau daudela, bat txarra, baina bestea ona. Eta ona, oso ona da, ze bueno, asko betu daiteke, eta atera daiteke, eta irten bide bat, eta argia dago. Neri herri txiki inferno handi ze pasatzen zitzaidan. Bildurran dian eukan, gonbidatu bat gaizki usteko. Orduan, kontrola behar nuen, kontrol osoa. Ni imaginatu juten aiz sugarra murdira, 80 urteko andra batek, Mariak, irekitzen dit bere etxeko atea eta bere bihotzeko atea. Nola txiste bategatik gaizki utzikot emakume hau. Edo herrian mote bat jarriko diote, edo barringo diote. Orduan, nik ezinun jasan incertidumbre hori, orduan, lehenengo gidoia, ezan nere lana zan elkarrezketa itea bakarrik, baina gidoia begiratu banun, ez egon zerbait mingarria. Gero entrevistain, entrevistan zerbait ikusten banun, mingarria esan zitekela nik esan dako, edo berak gaizki utziko genula, zuzenean zuzendarian gana. Gogoratu, ez, hau ezin dela sartu, esaldi hau. Baina nitzen fidatzen alare. Ez zuzendariakin. Hori, duda hori, a ber, orduan ziten urrengo unean ediziora joan. Etzan nere lana, ediziora joan, editoreari izatera, hau fuera, hau tal. Eta gero behar nuen ikusi, produktu finala, emititu baino lehen, ikusteko, tal. Nekatu nintzen, sortzurte hola. Eta nik hau guztia egiten nuen, pentsatuz, nintzela munduko profesionalik onena. Eta empatikoena. Eta ez dut esaten, nusto profesional ona izan naizela, baina esageratua zan. Nik uste nuen zala, profesional ona naizen, gaina ikusten ditu ingurukoak, ez ekipoan. Eta berentzait edo, ema jendea, tio. Osa, nola ez tio importa honek. Eta uste nuzala, nintzelako profesional hobea, eta esan, zan tok honegatik, naukalako miniteko beldurra handia, eta incertidumbre hori ez jasateko, ez nuen jasan. Eta horrekin nekatu nintzen asko, orain badakit horregatik izan zela, beraz orain, nahi nuke telebistara itzuli 2 urte eta gero, oza, nik ETB nahiko balun oski, hau jakin da. Eta ja prozesuaz gozatzera, eta beste lasaitasun batekin, eta ediziora joan gabe, eta zuzendariari izan gabe, ez, nik nire lan nahi, nire elkarrezketain, eta akatsak egon daitezke. Egon daiteke egun baten, igual kale ingo dut, txiste batekin norbain minduko dut, pasatu daiteke, bizitzan gauza pasatzen dira. Baina nik incertidumbre hori jasaten jakin behar dut. Orduan hemen titularra da, Zuaitz Gurrutxagak telebistara itzuli nahi du. Vale, Zeia kontrolpean dauka, gutxi gora bera dana. Gutxi gora bera bai, eta gainera nahi dut praktikan jarri. Badakitzein den herramienta, nahi dut praktikan jarri eta landu. Zu pentseo zu, atzen infuola inandi baten horren ondorixo zitxuzen duen, eta herri txiki bai, eta bueno, suposatzut beste gauza batzutan beafektautzule. Zu pentseo zu garai hortan psikologoan ajun bazine edo beste erabateko konponbidi ipini bazendu, lortuko zendule gainditzi lehenago, itxibarik? Bai, lehenago lortuko nuen, toka eukiko nahan baiela bai. Baina horri bueltak emotzezuz, edo... Ez sorta horrekin nire buru egurtzen, nire jodau inbanu, eta zera, bueno, jazta gero, egia da nik sorte handi badukat, tok daukan jende asko ez daukana. Eta da, nik material guzti hau reziklatu dezakedala nire bakarrizketatarako. Osa, nik nire sufrimendua erabiltzen dut komediaiteko. Da oso ditxozu. Nola ikasi duzu identifikatzen zer daukazun, noiz den toka, nun topatu duzu laguntza, behar bada ez dakienak jakin dezan, eta familiaren batean pasatzen bada, jakin dezaten igual, umeak hau egiten du, ez genekien zer zen, behar bada hau izan daiteke nora jo, nun laguntza eskatu. Bat ez igual nora jo. Bai, erantzuna regionalizateke psikologora joatea, hori argi dago. Bai, eta oso ondo, eta psikologo konfiantzasko baldin badukazu, hobe. Baina, kasu konkretu enten tokakin, oso importantea da psikologo espezializatuak topatzea. Nik ez nekin hau, duela gutxi jakin nuen, eta asoziazioak daude, Espainia guztian, adibidez, importantena eta ni egon nintzen eta orain, noa hilabete osoa pasatzera noa, Granadara, dago Asociación Tok Granada, badago Malagan ere, badago Murcian, badago Euskal Herrian ez dakit dagoen, asoziazioetan laguntza eskatu. Zu pasoaz Granadako asoziazioetara, eta 10 psikologa espezializatu hontan daude.
Han ez dizute galdetzen. Importante izan daiteke, ez dizute galdetzen umetan besarkatzen zituzten ala ez, edo kariñoa zeneukan ala ez. Importante da, seguru. Baina han doaz tokera. Al grano. Kontatu dizuena kontatzera. Zuaitz, arazo biokimiko badago, zuk inbertuzuna identifikatu zein dan mesua tok zein ez, esan dizudan guzti hau, han hortara doaz. Intensiboak egiten dira, ni hilabete bat nua orain, jendeak 2-3 hilabete pasatzen ditu, denek ezin dute hau egin, noski, baina bai laguntza eskatuan eta informazioa. Asoziazio hauetan, hori da jendeari izango niokena. Psikologa dudari gabe, baina alba da espezializatua, hobe. Eta zure toka duen jendearekin denbora konpartitzea ere, zuretzat importanta izan da? Ez que, bai gertatzen da, zu Granadako asoziaziontara zoaz, iristen zara, eta atea irekitzen duzuna, lehenengo gauza galdetzen dizutena da, esku eman diez azuket? Pentsa ze komprensio maila dagoen, ze igual zuri kontaminazio kontaminazion delako gatik, beldurra ematen dizu esku amateak kontaminatzeko. Ordan, lehenengo galdera da, esku eman diez azuket? Bai ze komprensio sentitzen duzu, nik urteak daramatza tontaz hitz egiten, baina ara doan jendea lotxatuta, inok igual ez daki, 2 hilabete bajartu ditu bere lanean, Oviedon, Granadara joateko, inori esan gabe zertara doan lotxa ematen diolako. Da iristen da ara, da esaten dioten lehen gauza asku eman. Bai, arnaz dan hori? Etxean nago. Eta bai da, gero elkartzen gara, Granadan adibidez, elkartzen gara 30-35 tok duen jende, tok desberdinekin, atxaldero, bakoitzak bere testimonio eman, edo mindfulness egin, edo yoga, edo gainditu den norbaiten testimonio entzun, super importantea entzuten baitu norbaitek, olako lekutan bilatu desala laguntza. Bueno, eta aprobetxatuko, eta honekin nik uste zituzten lasai, baina martxoan asmoa daukat bakarrizketa berri bat estrenatzeko. Nortasun agiria izena ikuiko du, eta bertan beste gauza askon artean, beti egitik eta bizipen pertsonaletatik, nik kontatzen duen 185 egia da, ez dakit txisterik egiten hola, ez dakit apaisetaz, edo eolikoetaz, ez gustatzeit egitik joatea, eta beste gauza askon artean, bloke handi bat, minutu, 20 minutuko bloke bat, tokari buruz izango da, lehenago kontatu ez ditudan gauza batzu kontatzeko. Bueno, maitxuko bai esaten subkampion liburu irakurteko zoragarrixe dala. Amak atzo esan zidan, me lo compras, me lo voy a leer. Porque negoan entrevista entzuten. Irakurteko gubiztuztezu, Futbola esatzu asko gustatzen, egia da futbola asko aipatzen dela, baina nire ogi bidea hori izan dalako. Baina esan nahi dut, ez da izango futboleko gauza teknikuk, ez dinot. Batzu badira, baina horri irakurri dezakezu esaten da, ez da diagonalean esaten da, gauza batzuk jokalde bat aipatzen badot, ez dagoena zuretzat interesik, pasatzen duzu pixka taskar, baina gero futbola liburu hontan da utopista bat, beste 1000 gauza kontatzeko. Hori da. Igual futbola zadizkidetzeko belaguntzozte. Seguru. Hori esan dia bate baino gehiagok. Futbola gorroto nuen, futbolariak ebai, ez dut gorroto, baina, ez da nire gauza favoritu futbola. Gustoko gatzo. Esango jasu. Vale, honaz ja amaitxu ingeu, eta horrengo blokera junga, eta niko monan egin txenatu. Vale. Entzulearen galdera. Bueno, bueltan gazu haitz, eta ja daukau atzenengo parti. Da hoia bai badatzena. Ai, ama. Bueno, sin más, grasiste, pentsau gule, ja maitxu dela, baina ez da maitxu. Osa, komunera junzela eta hori jendiak ikusi dau? Bai, karo. Bueno, ez dakit hori. Hombre, orain utzi barko du, ikusteko. Bueno, sin más. Bai, uste gendula amaitu zala. Bueno, txixelarri xeukiot, kapitulo amaitze zala emote bat, baina ez da maitxu. Malen junda, aldin dau, eta esan dut, eta, bueno, da, pezatzen amaitu zala, eta esan dut, bueno, bukaran mozo natural gelditu da, baina... Eskerrik asko bat. Bai, no, eskerrik asko tortzeatik. Igual, bueno, total, faltako entzularen galdera. Kasu hontan, aste hontan nordeukegu, ai, Marta Lasarte, lagun handi, aspaldiko lagun bat. Bai, Marta Lasartek bidali dugu gaur atalontako entzularen galdera. Azer guazen bidixik uste. Guazen ikustera. Hola, neskak, zer moduz? Ia, hau da nire aste honetako galdera. Objektu bizigabe batekin hitz egiteko aukera bazenu, ze objektu aukeratuko zenuke eta ze galdetuko zenioke. Eskerrik asko! Agur! Ai, Marta Lasarte, aspaldiko lagune haitzi. Marta, faltan botatzen genuen, Bai, faltan botatzen genuen. Baina galdera interesanti du, zoitzek erantzuteko. Bai. Gauza inanimaturi galdetuko negen zerbait. Ba, igual almohada bati. Almohada bati? Esaten da almohadari konsultatzen zaizkiola gauzak, jakin enuke jendeak ze gauza konsultatzen dizkion. Ojo! Nik almohadari gauza asko konsultatzen dizkiot gauez, askotan loa galtzen dut,
da ez dite zer erantzuten. Karo. Normala da bezala, baina bai konsultatzen dizkot, gauez egiten ditu alako askotan reflexio gehiegi. Ta batzutan ideak etortzen zaizkizu, ez dakit pasatu zaizuen. Bai. Ideak Bai. etorri eta apuntatu behar, bildurra daukazu ahaztuko zaizula bihar, eta argia piztu behar, esnatu behar, desbelatu behar, idatzi idea hori, urrengo goizean ikusi irakurri eta esan, ze mierda da, zer zan hau? Literal, zure koño. elkarrezketa baten ikusi neban, behin pasa batzule, o bueno, zure tok episodixo bat Bai. izan dela, eta esana, bueno, nire behin os pasatu zate. Zer? Igual amabixetan jalo zen guzela, de repente akortatzule, Claro. ostra, bixer, ama idatzi bitzet, da barriro lota, da barriro esnatu, ostra, itxain, eta hauen biota apuntau. Karo, Nik hori askotan eitzot, ez dakit ardoretu bina zen, baina askotan eitzot, ai, bixerko zer egine, eta askotan alarmako etiketan apuntetot. Bai. Ez astu ez dakit zer. eskatu ez da behar, baina igual apuntatzen dituzu sei gauza eta hurrengo gunean akordatuko zinan. Orduan da beldur hori, eske bestela ez dut loingo lasai, ez da? Claro. Aberriz, pentsamendu horrekin ez dozula loingo, ez da? Bueno, ez da, ez dozuk eskatu behar, hori bakarri baldin bada, ez Zura dozuk eskatu apuntetozu, behar. nik nire WhatsAppeko bakarkako taldin. Ni karo, zure buruari Bai. bialeta hori, oso, Bai. karo, ni ez dakit boomer naizen, zer naizen, baina ez nekin hori, Millennial. ni millennial naiz? Bai. Millennial ni? Bueno, gauza da, enekila, Millennial edo boomer. zu bazenekin WhatsApp zure buruari mesua bidaltzeko aukera daola? Claro. Vale, hori jakin Bai, behar zan, bai. nik ondala gutxi jakin dut, eta nik ere... Jode, zuaitz. Baina, karo, hori teko piztu behar dozu mobila. Bai. Modo avion kendu behar dozu, igual Ani mesua modo avion ez sartzen... da dukitzen. Gauian ez? Silencio hori Ez? bai. Silencio. Zu bai? Ni modo avion. Ah, vale. Baina etxean dauka telefono bat, fijoa. Zerbait gertatuko balitzaio norbaiti ere inguruan, ba eukidezala nora deitu gauez. Osa, ni bakarri bizi naiz, eta orduan, betzan nire familiak eukidezala, jode, zerbait suston bat egon eskero bat nora deitu. Vale. Almohadari, ingo nioke galdera, eta galdetuko nioke jendeak ze gauza konsultatzen dizkion. Interesgarri Ostras. zait. Gauez jendeak ze gauza pentsatzen ditu. Claro, zuaitz, bueno, importanti, zela negoza. Ondo. Gustora goza? Bai, gustora Ondo naiz. Gauza gehiagik kontatu ditut, eta batzutan, zehuzati kontatu dut, beste zati kontatu dut. Oso ondo gontzalo. Dena barrura. Osa, Nitzako, benetan, izeza, deskubrimento bat, ai ba. ze lehen beba zinen idolu, baina gaur izeza idolu literal. Osa, ez dakit, Pentsatu esan bezen dela futbolarien esan duzun bezala, boinarte, berdelo, pentsatzen nuen inutil bazinela. Ez, Eta- baina arte, banekixen, bueno, Persona ona. jatorra Bai. salaue da karismatikuta zaela, baina gaur, bintxatu ate zaela, bueno, naturala, ez dakit, Autentiko. bai, autentiko, originala, asko gustaba. Eta gainera oso gertuko gera, malen, markinakoa zeutan isa miekoa. Bai, San Miguel da markine, tita da, poteun bebatzutan igual, Ikusiko era, ikusi zaitxuten, bai, baina bai. melori aitxari izan, saludatzeko ikuste manau, Akordatu zara. ikuste manau, markinan saludatzeko, Vale. esautzen manau bintzat, Bai, agurtzeko, ez mesedez, zaitxu. agurtzeko. Futbolero itzela da melo. Agurtzeko. Baina, jarriko diogu melori norma bat. Eta esan bar, Eskua emateko eta. edo eskua ez bateko, esateko, ni naiz melo. Osea, zuraitak ezin dio esan, naiz Vale. malen, esan bar dio, ni naiz melo. Eta Bai. ja gaur kontatu duen guztiakin ja, empatia haundia erakusteko, ea galdetzen dian, ni naiz melo, esku eman diezazuket. Perfecto. Hori ja oso litzake ja... Perfecto. Bueno, Melo, ikusi hau kapitulu hau, tragau osoik, eta gero ja bakizu zen bizun. Eskua eman diezazuket, oso ondo. Oso ondo. Bueno, Eskerrik asko bi hori. Zuri. Entzulei ere bai, Eskerrik eskua, asko. nahi baduzue, maite zaituztegu, bueno, sin más. Tortilla itziber sugindakoa da. Bai, jan. Oinarte nun jan naiz, haua bestela pastoso balitzen Pastoso. dizut, eta bueno, egoteko, fresko egoteko. Ja, atzoko traguekin nahiko pastoso naukan, Bai, atzoko gauakin diot. bai, Bueno. jan, gozaldu. Bueno, bazkaldu, ja, porque bazkaltzeko ordua ere bada. bueno. Onaino, ez da? Ai, bata ezagu. Bata. Qué guai. Oso guai. Bai. Bueno, listo, agur, venga. Agurkari! Agur.